2020ko urriaren batean korrika egitera atera ziren Ibon eta Jokin, Getariatik Zumaiara bide horretan, eta ustekabean ia konturatu ere egin gabe, auto bat atzetik etorri, eta biak aurretik eraman zituen. Ondorioak, larriak izan ziren, eta zorionez, biak hemen ditugu gaur gurekin, angertatua gurekin partekatzeko. Arratsaldeon, Ibon Oregi eta Jokin Gijarro. Eta eskerrik asko bide etortzeatik. Egun gogor bat gogoratuko dugulako, ez da, biontzate gogorra izan zen egun bat, istripu gogor bat izan zenuten, korrika egitera atera zineten, ez da, Ibon? Bai, bueno, ni goizean surfeatzeko asmoan neukan, lanera joan aurretik, baina aspaldian korrika genbiltzen bastante alkarrekin, eta enduen itxasoa oso seguru ikusi edo itxasaldia handi arzetorrela, eta esan nioen, ba, korriken goguala, eta, ba, venga, guazen. Aldatu, derrepente, eta, bueno, korrika hasi ginen. Ba, sarri-sarri iten gendun bide berdinetik. Ez? Askotan jute ginen handik, jente asko ibiltzen da korrika errepide horretan. Eta bat batean, ba, Getariara iristeko kilometro bat falta hola, nor, irla aurrez aurre dukegu momentu baten, ba, guk eserri gerri gabe, eserrentzun gabe, kotxe bat egon gintu natzetik. Bat batean haidin aurkitu ginen, nire irudia da txiriueltak ematen egote haidean, eta errepidean beste aldera jauzi ginen, bai eia itxasora. Metro bat edo falta zen, justo belarra dago eta belartzen garritzu ginen, bai metro bat falta itxasora jauzteko. Eta nire lehenengo gozi, osasen, hau ametza da edo zer da, eta Jokin, Jokin, da atzean zegoen, da atzera bitzune ban, da zena zauz, da minik, eta ba, min, da sorbaldetako mina, da zinitzut besua mugitu, da zauzen da zu, eta nire zantzen, ba, ni ondo. Eta ba, ontsen hori, eta altzatzen alegin du nintzenean, hankagu mugitu nahi gemai, bestea ez. Lurrean zeuen, pegauta, eta ostra, zer da, kolpen nionean ikusten edan, ba, bikitik bera ez egoela hankarik, ez ezurrik, ez oinik, ez ezer. Eta hortxe esan dutzen, ostra, zer da hau, ez? Ba, mila huelta mototuz buruak, ametz baten zauzela moten dau, baina realitatea izan ez, da Jokinek alba moduen altzauzan, ze besu bisek uzkauta zeuzkan hor sorbaldak, alza moduen altzauzan, etorri zan, laguntza ezke juntzan errepidera, ba, iru lau metro gorau, eta ibai Getariko mutil bate agertu zanan, lagundu osten txaketa baten bitxartez tornik esaten zen lotu dira zuen mes, odol pila galtzen egon. Ida zu torniketea bat mesedez, eta berak indosten torniketea bat egaz, junzan korreka azkar baten Getarire izotzaren bila, ze Jokin eta bila eklaru duken, ba, oin zati hori, rekuperauen bizala albazan, eta bueno, pelikultan mintzetik ikusten duzu, ez? Ba, igual, lotu aldala barriro edo bueno, gure asmo hori izan, ez? Eta juntzien izotzen bila, bueltau, eta bueno, denpora aurrera doie, eta ba, 15. minutu doelan etorri zen ertzain bat. Ertzain patrulla bat heldu zen, arek lortu osten eitzik tornikete gogorrago bat, brida batekin eta. Eta hor, nabaritu neban, ba, bueno, odol galtze hori asko murriztu zala. Eta bueno, lasaitzu nintzen apurtxo bat, ez? Nire bizi hain arriskoen ez neban ikusten. Orduan, ba, bueno, esaten, bueno, honek aguantatzen duen bitartean, gero torri zen ambulantzi bat. Zuke, zure bizitza arriskuan ikusi zenuen? Bai. Nik eske odol asko galtzen, da, nik behiratzen ontzen hankari, eta hola, ateatzen zen, da, karo, eske egoera ez duzu kontroletan. Eta hor momentu batean pentsatu zenuen, hau, akaboa izan daiteke? Bai, eske torniketea hain arte, adrenalinak edo gorputzea iztotze izten, aktibo zagoz. Ni izan, ostras, bizirik urten biot, baina indozten nint torniketia ja relajatzen azten da gorputza, ez? Relajago eta azten nintzen gaizki ikusten, ez neban entzuten, eta alduzan momentu baina denpora aurre horien, ambulantzia pet tardau ben desente, bigarna lehenengo alduzan, ba, hor duer dira, hola, hogeita piku minutura. Baina ez ziozten ez errezein, zezan, ez amedikalizeu, ben. Da, bigarna heldu orduko, baina berroi minutu igual izango ziren, eta ja hor honi izaten notzen, ba, emomuzu bat emaztetu miz, ja, ez dut hemen dikurtetan, porque benetan ja neman sentitzen, ja neman entzuten, eta ni da hor galdu konortia bigarren ambulantzian, eta esnatu nintzen ospitalean. Ba, ordu batzu beran du, operazio egin da gero, da esna era izen zen, ba, hori, ba, Ibon biziri zeude, eta hanka moztu dizu, ez? Da, ni galdu notzen, nundik? Da, ez hausten, belaunaren gainetik, ze belauna txikituta zegoen, bost mediku batu gara, baina ez egon zereginik. Orduan, ba, bueno, bai, aldaketa handia da. Aldaketa handia da, osea, guztiz aldatzen da. Joango gara, pixkanaka, bai. Ibon. Jokin zu ondoan zeunden?
Eta zuk ere bazenituen zure zauriak, baina ondoan laguna zenuen. Bai, da horrenengo hitzak beriak izan zianean zuzemo zaude, eta nik izan nion, ba, zorbalda eta minakat, eta hoxe izan nion, eta zu, eta ni ondo izan zian behar horrenengo hitzak. Eta, bueno, nik mintzat alde hortu atila zaitu nintzen, izan zian artean ka ezin dut moitu, eta hortu nazi nintzen nien nola egala jeikitzen lurretik, jeikin nintzen, da horrengo goza izan zian zen, jokin hanka faltaet, haber bilatzezun hortik. Eta, ba, junitzen gora, bitu nun, eta bilatu nun, ba, antzeola, kotxia eta paetan artian, ba, hanka, intakto, antxe zeon. Ostra, ze gogorra ez, Jokin, momentu hori? Ba, ikusti baino gorro izan zen, igual ez, eta guen izan behar diot, honei, ez? Behan ajunde izan behar diot, hankan da hola. Ba, bueno, gaia hor gauzan hankana. Zure kezkazen nola esan berari, ez da? Eta zer esan zen nion, momentu horretan? Hankana ez errez. Laza ibon, ez moitu gehiagi, itxasu ere hurrekin dukan, metro gutxita, eta hor duen ikusten nuen moitzen aizala, eta bere erudutzeko arrisko ez egole, itxasuare. Eta gehien bat hortik, ba, lasai, aguanta hor ez moitu gehiagi, eta hor txen nola egola kalma hori mantentzen, hanka apartela bat. Eta hola geundela, ba, azkenean lagun hori, bueno, ezagun hanpazazan hori etorri zitzaigun, da hua laguntzen hasi zanean, ba, torniketia eta egin, da nila gora pasan itzan, gehien batu behontzan, ba, ertzainak etorri arte. Eta nire, ba, erdi xok, baina, bueno, normala. Ez zuzen den kezkatuta zure burua baino gehiago zure, ba, ni, zure lagunaz, ez da? Ni ondo, ne, nire esan pentsa honen, aber, mendikan pare hau daztea berrizek horri egiteko kapasen izen, pentsa honen hasiera baten, baino, claro, Ibon antzion, ezkera, bere gainien genduen danok. Han genduen danok, haber, hola galtzen egizalako, eta ambulantziako handi faltazialako, eta luze egintzen. Naiz da, erlojuak 30 minutu, 20 minutu pasa, guretzako luzeo izan zian haiek. Eta, bueno, etorri zian, harako baten, da... Eta zer gertatu zen? Badakigu zer gertatu zen, Ibon? Gidariak etzintuzte den ikusi, edo badakigu zerbait? Argi ez dakigu, ez. Atestauek eta irakurri, bueno, abogo behen bitxartez eta, baina ez dago garbi. Ze pasau zen, emakume horri, txoferroien emakume horrek, basate ban aurretik kotxoa etor zala, eta ba, zabaldu inzala, eta bildur horrekin, ba, bera bolanta zue jo eta kontrola galdu edo. Baina ezke guri galderak induzko ez mila aldiz, ia kotxerik ikusi gendun, eta guk ez gendun ikusi kotxerik. Osa, Ez deko guazalpen garbirik inoen aldetik benetan. Orduan, ez dakigu egiz izan ze pasau izan, ez? Ez deko guazalpenik. Konturatu ere egin gabe, atzetik etorri zela, eta gero gertatu zen, orain kontatu duzuen guztia, ez da? Ospitala ere aipatu duzu, Ibon, eta ondoren errehabilitazioa izango zen? Egiten ari zara edo nola izan zen? Bai, bueno, ospitalin inoen hilabete. Ilabete pasau, COVID-an igoera hundi bat zetorren, eta egoera nahiko kaskarra zen, da, bueno, ba, etxera bialdin ninduen, bai, apurtxu bat. Eurekin akordizo batea dute, ba, egun batzuk harintxu hau. Baina gero ospitalea juten izena, zaztin bi hiru aldiz hasieran, eta gero horretaz aparte, Jokinen lankide dan olatze fisioan juten izena, zaztean, ba, hiru lau aldiz, gehi ospitaleko pare bat egun, eta oraindi jarraitzen dut, juten, danetara. Beharra dukat, ze... Hasieran abantziek edo azkarrak eta hundize die, eskilara bat igotetik, amarri gotera lortzen duzu, ba bueno, derri gorro horretan ez, baina gero oso motela da, hobekuntza oso motela da. Eta oin benetan hilie pasau die, sortzi joete pasau die, eta ez dut ikusten hobekuntza hundi bat. Zaila da, protesiei esku hartzea ez. Ez dakit, baina oso denbora gutxi da, baita ere ez da? Bai, hori izaten daue, gutxi dela, baina ez da aldatik burue lehenko martxan doie, nahi dau. Eta oituta ongara gu kirolean beti entrenatu ezkero emaitzak lortzen, eta oin gora bera hundi zedi, ez? Psikologuk eta esan da modun, ba, olatu baten modun izango gala bizitza hau, ez? Igual, lehen adana gora kasana, ba, oin gora berak, eta, bueno, bizitza berrira oitu inbiar. Eta, Ibon, sartu aurretik esan diguzu, oraindik sentitzen duzula, zure hanka. Bai, sentitzen dut, mimbor fantasma deitzen dioten hori, ez? Muñoiak, ebakuntzatak gero ez dut, mina hundirik emon, baina horrepai. Eta hori oraindik sentitzen dut, desente, medikamentu egin abil, baina nekatzen naizenean normala baino gehiago badibidez, sentitzen dut, edo ortopedian ajun eta orkatilako adibidez tornillo bat lotzen azten daren askotan,
hanka dardana hasten da, o sentsazio arraroak, o minak, alambreak, ez da erraz deskribatzeko min bat. Benetan hori ez sinesteko min bada, ez? Zeda, ez daukasun bikia, igual gabe batean igo egiten zaizu, ez daukasu. Da, denpora guztien kalambrea eta sentitzen duzu, behatza sentitu ditzak, ez? Mugitz, pentsatzen hasten eman naiz, behatzak hor daude, oraindik. Eta da min sor bat, kalambre handi bat emoduen. Orduan, momentua dauz, oin gutxi hau, medikamentuekin beti errazten dabe. Baina egune dauz, momentu dauz, bai. Bat ez behar relajatzen zaenean. Bai. Istriporen unean asko goratu zinen familiaz? Bai, normal. Normal, ez da? Emaztea, bai. Bai, bai, familiaz da bizitzeko guaz. Nik esaten, ezin azil. Horke, ostra, ondino ez. Hori izan, ondino ez. Piloa gauza dugu eta itxeko, ondino ezin azil, ez. Hori izan, mundu jauzu itxekatzu. Realidadiaz, ohartzen zare momentuen, aziran zagoz bizina, baina gero ja itzaltzen zuizen ez, realidadiaz, egoeriaz, onartzen zoiz egoeri, ez? Ez da egoera ona, ez? Eta hau izaten da, nojo ondino, ez? Osea, bizi minaz. Eta bai, bai, normala. Familizia lagune danak. Eta, Jokin, Ibonek zer eskatu zizun? Eta familiarekin oroitu zen? Bai, xe, azkaren, bere hitzak ambulantzien zartu horretik izan zian. Bueno, nire aida zeme ala bai, musu bana eman, mesedez. Eta horiek izan zian bere azkenengo hitzak, da ni hitz horiekin gehaun izan, gehoia ikusten nun ja ahultzen zijoara bere hitzare, oso fuerte ontzan momentu danean, baina bukaeran ja ahultzen izan da, azkenengo bere hitzak nik gaitu nitunak, hori egizan zian. Gorra. Bai. Zuretzat ere trago latza, ez da? Bai, enek hilako gehien bat, bizi gaiako zan, ez, ni banekin nola nion, baina igon enekin nola egon gozan, o nola zion benetan. Eta bai, zan, egoera xamura izan. Ibon, zure emazteak oso heldu hartu zuen hau, ezta? Heldutasun handiz. Ba, bai. Bera lanien eguen da berandu entera eusan, istripuaz. Ez dakit zenba denborara. Badakite jenteak aurretik entera eusala bera baino. Eta nire lankide batekin iban bidaia Donostire, da lankideak esan da txapelak entzeko moduko jarrera eki ban, ez? Denpora guztien oso heldutasun handiaz, eta laizaditasun handi baten, oza, paniko baten sartu barik, edo olako egoera baten jarri barik, eta gero, lehenengo egunetik nigaz be oso, bai, oso heldutasun handiaz. Eta denpora guztien handa alguen laguntzeko, orduan, ba, eskertzeko beste hitzik izteko, eskertzen da, ez da egoera erresa, ez? Nik uste lehenengo tariko hau izan ontzela, aurkitu beste bat, porque ni jazto balesio izetako, ez? Eta barra hitxe ban, ez? Lagunek esan da, mediko lagunek esan da, ba, egit, aztokeri darra zazentzen da, baina holan da. Pasak eroen naiz gogoratzen, lehenengo azteetako egoerakin, ze morfinakin da nahiko minak entzeko, nahiko drogauta, esango zute, ez? Egon nintzela, eta enaiz goratzen, lehenengo azten oroitzapen handirik ez daukat. Oso eskertuta zaude zure hitzak entzunda esan duzu Nereak txapelak kentzeko jarrera izan zuela. Nerea, arratsalde hon? Arratsalde hon. Bueno, Nerea, txapelak kentzeko jarrera izan zenuela oraintxe esan du Ibonek eta bera oso eskertuta. Oh, momentu gogorrak pasa dituzue, baina hemen zaudete. Bai. Bueno, bera be... Egitzen zen aziratik egon da, ondo, orduan ba, bueno, niri berak errestu ez dut gauzak asko. Bai, Nerea, eta berak esan omen zizun beste bat bilatzeko, ez da? Bai, hori lehenengo egunean, bai. Bera ez da gogoratzen horre lehenengo egunetako kontukin, baina, bai, horre lehenengo egunetan undi dut azulo baltz baten zartun deuan, eta bai, ez ban ikusten bere buru ezetako be izango zanik, eta bai, ba, bueno. Naiztan hor bera hor alegindu animatzen da hori, ba, lehenengo egunetan, ba, ezin zan. Eta gero, ja, ba, bueno, behin klik bateietzen, buelta emotzen, eta ja hortik aurrera azizan, ba, beste behira bateaz, ba, aurrera itxeko goguaz, edo, ez daipa, bai. Nerea, Ibonek esan du ez dagoen tokitik energia atera zuena hori zu izan zinela. Nondik ateratzen da indarra? Ba, bueno, ez da bezerik, ez da? Ezingo zu ba.
ez da besterik, Indarra, ba, bueno, azkanin berak esan da bena, bai, ba, jo, famili hon bat eukogu, lagune, eder bat eukogu, ba, ez dakit, lehen, bueno, beti, nik uste beti pentsa isego, suerte duna garela, edo, ez dakit, zoriontzu izan gara beti, ba, dane modun, gebe gora berakin ez da, baina, zoriontasun ezan da, bai, ez da jarrera kontu dala, eta, bueno, ba, holan txikartuta, zatozu, ba, bueno, lehen behizan bagara, ba, eingogu, aurrera. Da, behorret beti, ukizan dago energia handizia. Aizu nerea, zuek familia ugaria, zarete ez dakigu hor inguruan, Maji, edo Lur, edo Xel, edo norbait baute haukazun? Beitu, ba, bakar-bakarri nao. Bakarri zaude. Ai, ba. Bakar-bakarri, bueno, bai. Bueno, pake pixka bat ere, bai. Pake pixka bat ere ongi etortzen da tarteka, ez da? Lasaitasun pixka bat. Bai. Bueno, hemen da naiz. Txikiak eukide hau beste laguntxu baten urte betetzeko merendola. Oxelek entrenamentua surfekua eta Mai bebai lagun batekin geldituta egonda, ba bueno, nebo ametxen patxadaz. Nerea, hemen egonda 8 hilabete bakarrik pasatu dira, zer esango diogu Iboni? Bueno, ba, pazientzia. Eta gauzak ba, astiro doiaz. Bai, eta, bueno, ba, bera beste ritmo bat auko. Eta, ba, pazientzi jartzeko balizoko eskube, bai. Astiro, eta ondo, jungo dela gauzia hobetzen. Bai, eta horre badauko gube, bai, hemen beste lagun bat, bai, bera bezala hankie falta da bena, Jon Artola eta Arepe, asko erakustotzo, eta astiro, patxadaz, ba, jungo da gauzia hobetzen. Bueno, lagunak onduan izatea ere gauza ederra izango da. Ibon, bueno, Nerea entzun dugu. Ibon, zer esan nahi diozu Nereari edo? Bueno, eskerrik asko. Beste egizteko lehenengo unetik egon da hor, orduan, bai, egunen batean bultakotzaz. Emondako animo, mimo eta danak alegin duguna, astiro. Ba, eskertzen da, bestela gauza saia izango zin askoz, be, seguru baiet. Bai, eta lagunei bardin, ba, hor egon dilenengo unetik, eta hor jarraitzen dugu egoten, eta hor du, bueno, ingo gurrera, danon hartin, ingo gurrera, bai, gora berak egon godi, baina ingo, bai, beste egiztau. Bueno, ba, Nerea, eskerrik asko benetan deiari erantzutearen, eta animo eta indar horrekin aurrera, eskerrik asko Nerea. Berto, bardin, agur. Agur. Ibon, eta lagun horien artean Jokin dago? Ah, bai, duda horik. Egunero, gara, izize, bueno, estripu hostien, ospitzalien gitxiago, baina gero hortik aurrera be rehabilitazinora hastien hiru aldiz, lau aldiz behuten izena zinoz, da aldanik eta oin gitzitxu egoten gara, baina hasi gara oitzurak hartzen barriro, beste gizpadaren korreka itxegen duen oin kafi hartzeko, bat, zega fisio baten aurretik edo hostien, edo, baina bai hori hor gatuko da betireko, bizon arteko harremana, bai, bai. Lehen hona bazan, oin sako nahi izango da. Eta Jokin, berriro martxan jartzea, berriro korrikan astea, asko kosta zitzaizun? Bueno, nire kasuen ez nola hankak nik ondo nazkan, gehien bat zor bat lazian, da geldi genuen den bazko, pasa. Bizikleta, eliptika, zinitzan, nahiz da lotuta euki, eta pixkanakaka fizioak utzi zian egin horatzek lehenengo pausuak ematen korrika, behak esan da arabera zinitzan, eta egi esan, oan ja, ez dakat problemik korrik egiteko. Istripuaren lekutik berriz, pasa izan zarete, tokatuko zaizue pasatzea noski? Kotxe ez da bizikletan pasan naiz. Korrika zan nion, Ibonei berriz ea aurrenengo aldiz behagin pasako nintzela, korrika jartzen zan nian, eta oan digen ez pasa. Eta ez daiz pasako Ibone jarri arte. Zati baten kostako da, nio baina. Iritsiko da hori ere. Bai, iristen den. Horre erronka polita duzu, eh? Bai, badau. Bai, ialtzen magara. Oso ondo, eskerrik asko, gure gana etortzearen eta zuen historioa kontatzearen.